neurri zehatzak proposatzen, krisia eta lakoako zein Madrilgo gobernuen politikek handitzen ari diren arrakala sozialaren aurka, hori izango da ardatzetako bat, eta bestea burujabetzaren aldeko urratsak eman beharra, Euskal Herrian bai, Eskozian eta Katalunian ematen ari diren bezala, gure etorkizunaren jabe izan gaitezen aurrera pausoak emateko. Behin baino gehiagotan esan dugu, hau ez da gauza berria, Urkulluren eta Rajoyren gobernuen politika ekonomikoen ondorioz arrakala sozial hori geroz eta handiagoa dela, geroz eta sakonagoa dela. Azkenaldi honetan susperraldia egiten zaigu, susperraldia gertatuko balitz ere arrakala horrek susperraldi horrekin batera gutxitzeko arriskua edo gutxitzeko bidea hartuko duenik ezin dezakegu esan. Egia esan azkeneko egun hauetako albisteak bai Euskal Herrian, bai Estatuan edo Europatik susperraldia bera ere ez dute hain segurutzat ematen eta hori bera ere arriskuan dago, baina edozein kasutan ere uste dugu hala gertatuko balitz ere eta datu ekonomiko orokorretan hori gertatuko balitz ere, horrek ez duela inondik ere izkutatzen eta oso ageriko egiten duela orain arte egiten ari diren politikek bi jendarte paralelo sortzen ari direla.